ni asko fundaziotik nator, e, ez dakit ezagutzen duzuen, asko fundazioak dauka egoitza Bilbon, Euskararen etxea, eta gure lana bi arlotan oinarritzen da. Alde batetik, Euskararen etxea kudeatzen dugu, eta Euskararen etxeko jarduerak, bizitak eta barantolatzen ditugu, eta alde batetik, gure lana da, Euskara sustatzea teknologian. Bai, batez ere internet erabiltzen dugu hori egiteko, baina bai APPak garatzen edo beste garatu izan dituztenak zabaltzen eta ezagutzera ematen eta bai formakuntza alor txiki batean teknologiaren inguruan formakuntza eskaintzen euskaraz eta sare sozialen inguruan e, formakuntza eskaintzen baita ere eta e, batez ere sare sozialetan ba, euskara sustatuz. Bai guk egiten ditugun egitasmoak zabalduz eta bai besteek egiten dituztenak zabalduz eta sarean lan egin ez nola baitez. Eta gaur azalduko dudan egitasmoa e, Euskal da. Euskaltu itron da e, laburki esateko Twitterren botatzen diren euskarazko txioak edo euskarazko tweet edo mezu horiek harto bihurtzen duen makina bat. Alde batetik sartzen da euskarazko txioa eta makinaren beste muturrean hartoa botatzen du. Bi, bi biderrez montatu izan dugu Euskal Tuitrona, lehenengo bertsio batean orain ikusiko dugunez, e, Euskal Enkonterrean e, montatu genuen eta arrakastaitzela izan zuen, Eta orduan urte berean Durangoko azokara eraman genuen, ba, batez ere Durangoko azoka dala, ba, Euskararako ba, leku hau potenteena gaur egun munduan, eta zen genuen, bueno, ba, ikusita zelako jartzu nahi izan duen, zergatik ez eroan Durangoko azokara eta, eta erakutsi zer dan, ez? E, inspirazioa izan zen, e, gure asmakizun bat izan zen. E, hori izan zen Euskan Truitonerako e, sortu genuen logotxoa, eta esan dudan bezala Euskarra esidatzi dauden txioak hartu bihurtzen duen e, makina, munduko makina bakarra da. Gure helburua honekin izan zen, e, 2000 amabiko e, udaberria uda san eta e, justu Bolondroseko bolondrozeko erabiltzaile esker, Twitter euskarara itzultzen ari ginen. Orduan eza, e, suposatzen san estrenatuko sala Twitter euskaraz ba justu ustailaren bukaeran eta ustailaren bukaeran euskal Twitter da. Euskal Twitter ez baduzue hoi parkatu e, euskalen konterra da. Euskalen konterra ez baduzu ezagutzen da e, Euskal Herri mailan dagoen e, programazio, joko eta barren eh elkarguneri kandiena eta mundu osoan oso ezaguna da. Kanpoko jende asko doa euskalen konterrera eta esan genuen, bueno, Twitter Euskaraz egotea lortzen badugu, ba nolabait ospatu behar da edo pisua eman behar zaio horri. Be, e, balio duen garrantzi hori azpimarratu behar da. Orduan zergatik ez ospatu, ba adierazten euskalen konterrean ba Twitter Euskaraz daukagula, gainera joaten dan jendea, ba, profila oso berezia daukala programa txaileak dira, jokalariak dira, eta ezagutza handikoak ba, teknologia alorrean. Eta orduan pentsatu genuen nola egin zerbait, beraien atentzinoa deitzeko, kontutan izan da Euskal Herritik kanpoko jende asko datorrela, eta Euskararekiko daukagun ardura hori nola erakutsi. Eta okurritu zitzaigun, ba, programazioan eta teknologian oinarritutako zerbait izan behar zuela, eta bombazoa izan behar zuela nola baita esateko, eh? zerbait berezia eta zerbait oso deigarria. Orduan, eh, asmatu genuen, ba hori, makina. Eh, hori ikusten diren makina gusti, hori guztia da, eta eh, eskumatara ikusten dan pantalla, lehenengo pantalla horretan, agertzen ziren e, txioak nola jausten ziren Twitterretik hartzen zituen euskaraz idatzitak zeuden txio horiek eta e, erdiko pantailan egiten zuen diseinu grafikoare erabiliz egiten zuen horrelako txio hori zelan bihurtzen san makina baten barruan hartoan eta e, hor eskumean agertzen den beste muturrean hartoa ateratzen hasten san Artoa, artoa e, zineman hartzen dugu palomita horiek. Orduan gure helburua san hori, han zeuden programatzaile guzti horiek, ba nolabait, e, maiti jeikitzea, ordenagailua tarte batean ustea, eta ikustera joatea makina, ez? Eta guk, ba hori, e, programazioaren amuarekin basaltzen genien. Ez zue hemen Euskaraz zitze egiten dela, Euskara hizkuntza gutxitu bat da, baina sarean oso aktiboak gara Euskaran. Eta gainera, Twitter estrenatzen dugorain Euskaraz, orduan ospatu nahi genuen eta zuen gana ekarri. Eta e, baliabide pertsonalak izan, za, izan ziren e, asko fundazioko biteknikariak, bi, bi besterik ez gara, biteknikari eta gero zuzendari bat daukagu, eta horretarako izan genuen laguntzaile airontek enpresa. Egitasmo asko garatzen ditugu airontek enpresarekin, eta batez ere horrelako e, egitasmo bereziak direnean. Eta makinak asmatu zuena diseinua eta itxura, nahi genuen itxura industrial bat eman, eta hori, zorrozua e, enpresa izan zen. E, horrela geratzen zen makina montatuta, hau da, da bigarren epe batean durangora eraman genuenean, Durangon e, espazio arazo handia geneuzkan ez, ba, pantalla bakarra jarri genuen, asko handia goazan pantalla, baina bakarra. Eta pantalla bakar horretan, e, bertan erakusten zan, prozesu osoa, eta beste muturretik, e, palomita horiek e, atera beharrekotan, ba, hartoa txigortuta ateratzen genuen, zekaro, pentsatu genuen, Durangora, eun mila pertsona baino gehiago joaten dira. Lau egunetan, ba, e, media bat eginda egunero eta bost mila lagun biltzen baziren, ezinezkoa eskoa zan itxarotea makinak harto eta palomita bihurtzea. Eta hemen daude ba, ba datu etariko batzuk. Euskalen konterrean hogeta bost kilo krispeta banatu genituen, Eta Durangon bota ziren ia 3000 txio lau egunetan eta 13000 hartoano banatu ziren. Arto ateratzen san gero ikusiko dugu makina nolakoa dan, hartoa ateratzen zen mutur horretatik, eta e, guk e, e, diseinatutako edalontxi, kartoizko edalontxi txiki batzuetan, biltzen genuen eta jendeari banatu. Eta, bueno, ba, oso arrakastatzua izan zen ere, egitasmoa eta behintzat ba, hori, lortu genuen eta entzinoa deitzea. Diseinurako, ba, hemen ikus gene, dezakegu, e, nola egin genuen, e, atalik zaiena teknologia alorrekoa zan, e, alde batetik programazioa egitea Twitterreko txio horiek filtroa pasatzeko eta detektatzeko zentsuk ziren euskaraz eta gero prozesu hori egiteko, eta beste alde batetik hartoaren e, makinak ere arazoan diak ematen zizkigun, ba, e, etxeukalako... E, e, baliabide handirik ba, hainbat harto aldi berean e, egiteko, orain ikusiko dugu zelan egin genuen. Hauzan makina, Euskal Enkonterrean guzti zabalik, barruan zegoen zerbitzaria, odiak, nondik jausten zan hartoa, kontenedore erraldoi bat zegoen goian hartoarekin, pasatzen zan e, horretatik zorretatik, eta eskinatxo honetan, eskerreko eskinatxo honetan, e, palomitero hori zegoen, palomiteroa hemen ekarri dugu argazki batean, orain ikusiko dugu, hau da, hau da makinaren maia edo e, montatu genuenean. Orain ikusiko dugu argazkia, eta krispeta makina topatzeko jarri ginen kontaktuan e, makina profesionalak saltzen dituen enpresa batekin. Topatu genuen murtxean, teknologiaz aplikadas del maiz empresa beraiekin jarri ginen kontaktuan, azaldu genien, ze, bueno, azaldu genien behar genuela makina e, hartoa oso harin egiten zuena, eta azaldu zizkiguten zeintzuk aukera genituen. Eta horien artean, ba, basegoen bat, errezena, basinemetan eta dagoena, makinarraldoi bat dala, berak egiten duena dana, baina horrek oli, olioa erabiltzen du, eta orduan basegoen arriskua makina inbeste ordu eta inbeste erabilpen eman da, ba, zute bat pistea. Orduan, e, pasatu ginen beste bertsio txikiago batetara. Baina, behar genuen makina bat zabaldual izan zitekeena, eta programazioa aldatu, e, arduino txartel bat jarri, eta nolabait e, elektronika guztia aldatu. Eta orduan, karo, beraiek hasieran geratzen ziren, las makinas no se pueden modificar, korre el peligro de haya un incendio, que es lo que queréis hacer, eta saldu genienean, ba, beraien txat izan zan, beraien blogean eta danatera ginen, ze, bueno, oso kasu bitxia izan zan, eta e, gero zeire un kilo harto ere eskatu genizkion gombador, badala hori txutxeak saltzen dituen enpresa bati, eta gauza bera, zeire un kilo behar ditugu durango kasokan erabiltzeko, eta beraiek ere harrituta, eta, eta bueno, maia eta makina ikusi duguna. E, hau da, krispeta makina, hori txikitsua esan, eta behan dago ba, arduino txartela. E, nola zabaldu, e, tripak atera, eta arduino txartela horrekin e, aldatu genuen. E, ba, kode guzti hori erabili genuen programazioa egiteko, eta gero ba, ba, teknikariak eskuz ba, ba, hori egin zuten manufakturazio lan erraldoi hori eta esan dudan moduan, bueno, eh, ekipo aldetik izan ginen bi teknikariak eta gero bi aerontekeko bi, bi lagun, bi ingeniari, eta eh, zorrozuako eh, beste ingeniaria izan genuen hasieratik ere laguntzen, ba, egitasmoa kontatu genielako, geniolako zerotik, eta nolabait azkenean diseinu bera ere hain erakargarria izateko ba, eta, eta oso zaia izan zen barruan tripa horiek guztiak montatzeko, servidorea sartzeko barruan, ba, hori, dimentsiñoak eta dana, ba, neurtzeko, ba, bere laguntza izan genuen. Eta... E, Balia bideen aldetik, ba, gure proiektu guztiak, e, batez ere horrelak hainbereziak direnean, e, e, Creative Commons pean egiten ditugu, eta arduan kodea e, e askatzen dugu ere bai, hau ere askatuta dago, Eta eta bai hau eta beste horrelako egitasmoak egin izan ditugunean, ba hori, beti jartzen dugu kodea deoz zeinen esku, ba beste erabilpen batzuetarako edo edo beharrak betetzeko. Adibidez, ba badaukagu e, euskaraz e, non hitz egiten dugun e, etiketatzeko sare sozial bat sortu genuen mintzatu deitzen dana eta Horren kodea ere askatu izan dugu eta adibidez ba beste hizkuntza gutxituen ordezkariei eskaini izan diegu ba adibidez ba gaelikos beraiek ere garatu dezaten ba hori e, gaelikos non hitz egiten duten ba aplikazio eta sare sozial hori ba aprovetzatu dezaten kode hori eginda dagoela eta beraien beharretara maldatzeko Eta, bueno, besterik ez, gure lana sarean egiten dugu dan, eta arduan eh, hainbat zaretan daukagu presentzia, eta gure goitza fizikoa bada Bilbon Euskararen etxean, eta nahi duzuenean bat horri bizitan.